nik hemen enun ikasi, baino bai nere bikoteak bai. Orain dela lau urte erabaki hartu behar genuen momentuan. Bera pedagogia arloan munduan dedikatzen da. Etorri ginean goiz batean. Sistema edo daukaten asko gustatzen zitzaion. Sartu ginean ia gela guztitan. Setxun adaptatu zen. Eseri ginean mai batean, azaldu ziguten. Disfrutatu iten du etortzen, oza, gozatu iten du. Eta jo, asko gustatzen zitzaigun. Honeak oso pozik ikartze deuk. Egia san oso gustara gaude. Pedagogia atletikan egiten duten lana, konfiantzaren pedagogian. Aurra non erretzen da, aurrari ba, konfiantza hori ematea. Irakasleekin daukagun tratu zuzen hori. Ez itzaile bezala saiatzen gea ba, behaien urrats guztitan hor egotia. Gozotasun pila bat nabaritzen da. I proiektu dazkagu oinarri, bat lintalan da. Zentroa guztiz irikita dago momentu ero. Proiektu honen helburua aurraren sare neuronala garatzea da. Eta guztiz gustara gaude. Hiru instintu lantzen ditugu, lehenengoa eta oinarrizkoa txikimendua da. Asko aldatu da gaina. Instalatzioak orain dela 3 urte sortu ziren eta bi guztiak bota genitun. Kurtso hasieran 15 eguneko familiarizazio bat prestatzen dugu. Trato oso kordiala dakagu ja familiarra. Eta bertan ba pixkanaka umearen konfiantza irabazten goaz. Hiru aldetik gozotasun pila bat ikusten da. Beste proiektu bat, esperimentazio tailerrak dira. Irakasleekin daukagun tratu zuzen hori oso positiboa da. Esperimentatzea aberatsa eta divertigarria dela umentzat eta gainera beraien sormena lantzen da. Tamainoz txikia dira. Instalazioak pentsatuta daude ba, aurren jakinmina hori pizteko. Ez, badaude zulo asko, kobazulo asko. Horrela etortzen dira oso gustora umeak. Ia egunero abesten. Azkenean dazkagun zerbitzuak eta onak eta zabalak diala. Eta konparatzen dutenen ikustet, sorpresa handi bat hartuko dutela.